Zerga bilketaren hobekuntzari esker, inbertsioak ere handitu egitezke, 13 milioi eurotik gora. Inbertsioen artean, 2022ko partaidetza aurrekontuen prozesua integratu da. 1 milioi bat eurorekin honako jarduera hauek lehen esten dituena. Parke bat estaltzea, 425.000 euro. Itxasertzeko pasalikoak hobetzea, 250.000 euro. Inbertsioak ez diren arren partaidetza aurrekontuetatik eratorritako beste 3 ekintzari ere ekingo zaie. Berrindartze soziokulturarako aparteko programa 250.000 euro. Udalerriko bide publikoen inventarioa egitea eta argitaratzea 5.000 euro. Feminismoaren aldeko ekintzen kontzientziazioa sustatzea 12.000 euro. Jardua horiei, besteak beste, inbertsio hauek gehitzen zaizkie. Getxok sortzen dituen hondakinak murriztea, transferplanta eta garbigunea hobetuz, 1.200.000 euro. Etxe bizitzatera bideratutako udal inbertsioak 3.700.000 euro. Bide publikoan, bide azpiegitura, urbanizazioa, estolderia, urrorrinura, argiteria eta bar, ia 5 milioi euro. Bidegorri sarea hobetzea, Uribe Kosta Bilboko itxasadarra Eduardo Koste, 250.000 euro. Jarduketak ikastetxek publikoetan, 750.000 euro. Hobetzeko inbertsioak udalegoitzan, 522.000 euro. Inbertsioa emakumeen etxean, 400.000 euro. Getxo txukunen ondoriozko jarduerak, 200.000 euro. Eta inbertsio horiei, 2021an finantzatutakoak gehituko zaizki. Hala nola, Aretako geltokiaren plaza birmoldatzea eta Maior kalea erdi oinezko bilakatzea. 1,8 milioi euro, azaroko osoko bilkuran onartuko dena, edo aurkeztuko duguna onartzeko.